errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak, ongi etorriak izan zaitezte 8. geltokira. Euskal deklinabidearen zurrunbiloan murgilduta jarraituko dugu. Kapitulu honetan, hasteko, non deklinabide kasuaz arduratuko gara. Eta gero, bigarren atalean, non kasuan oinarritzen diren adlatiboak ikusiko ditugu. Alegia, nora, norantz, noraino eta norako. Aipatutako guzti-guztiak, kasu ez gramatikalak dira. Gogoratu, kasu ez gramatikalak aditzean inolako eraginik ez duten deklinabide kasuak dira. Has gaitezen non kasuaren berri ematen. Non deklinabide kasua lekua zein denbora adierazteko erabiltzen da. Esaterako, non, kalean, kaleetan, noiz, igandean, igandeetan. Non izango da kantaldia? Kantaldia parkean izango da. Noiz izango da kantaldia? Kantaldia igandean izango da. Hala ere, bideo honetan lekua adierazten duten kasuak ikusiko ditugu. Denboraren adierazpena beste bideo batean ikusiko dugu. Esanaiari dagokionez, norengan kasuaren baliokidea da, baina norengan bizidunekin erabiltzen da, eta non bizigabeekin. Ikus ditzagun non kasuaren markak. Mugagabea bada honela deklinatzen da. Hiru menditan egin du euria. Hainbat paperetan utzi du arrastoa. Anitz denatan jarri dute argazkia. Gasteizen bizi da Juan Jose. Mugatu singularra bada, honela deklinatzen da. Mendian daude. Paperean idatzita dago. Dendan aurkitu ditut jakiak. Mugatu plurala bada, hitzak pluraleko artikulua darama. Gaur ez da giro Euskal Mendietan. Zure paperetan zirriborro gehiegi dago. Hiriko dendetan dena da garesti. Non kasuko galdetzaileak hauexek dira. Non, zertan, zeinetan, zeintzuetan, zenbatetan. Jarraian, erakusleak non kasuan ikusiko ditugu. Honetan, horretan, hartan, hauetan, horietan, haietan. Eta bukatzeko, leku aditzondoak. Hemen, hor, han.